Kampainan daude, bai, kampainan gaude eta dena balio du batzurentzat, beintzat. Europa soziala nahi dutela diote orain. baina benetan segiten du lakoako gobernuak, ba, sozialak ez diren politikak aplikatzen, aplikatzen ditu. Patronalak markatutako eskuma eskumako neurriak dira, eta urkulluren eksekutiboak aplikatu egiten ditu bere horretan. Eta neurri horiek, baina neurri horiek, ordea, bi gauza bakarrik eragiten dituzte. Paroa, langabezia eta prekarietatea. Eta horrekin batera, gure gazteak behartzen dituzte emigratzera. Eta trama horren aurrean, batzuek hortuzarreke egin zuen moduan, batzuk kapasak dira horrekin horren aurrean izatzeko. Alemania, Alemaniara joan borko dutela behar horrekin frivolizatzera. Guk, gure eredu sozioekonomikoa gure eredu sozioekonomikoa propioa eraikitzeko ezin bestekotasuna aldarrikatzen dugu. Eta horretarako Euskal Estatua Europan eraikitzea behar beharrezkoa da. Soilik horrela bermatu eta defendatu ahalko dugulako gure ehun sozial eta ekonomikoaren etorkizuna. Soilik bakarrik horrela defendatu ahalko ditugulako Euskal langileri eta herri sektoreen eskubideak eta soilik horrela defendatu ahalko dugulako gure gazteriaren etorkizuna. Hemen bizi eta lan egin nahi duen gazteriaren etorkizuna. pnv beren eredua, peperenaren oso parekoa da, oso antzekoa da. Ate birakariak, baliabide publikoen erabilpen alderdikoia, txapusak eta txantxulloak. Bizkaia da horren guztiaren adibide garbia. Banka eta patronalaren poltzikoetan amaitzen duten diru publikoen xauketarena.